Bueno, apunta dituzue galderak, ala? Galderak edo hausnarketak, utzi zuet mapa hau ikusteko, bere mapak, erdi arotik ja sortzen hasi zirenak, eta barrenatuta azkagunak Europa erdian, eta dira navegatzeko mapa. Erabiltzen ditugun mapak normalen buruan dauzkagunak, kontinentenak, herriadenak dira navegatzekoak. Baina depende nola proiektatzen dituzun mapak, benetako mapak, interpretazio asko daude. Mapa honetan jartzen du herrialde bakoitzaren emisioak. Horrela interpretatzen badi maitu mapak, segurazki ere ikusiko dugu non dauden leku beroak eta ezain beroak. Ez dakit. Ez dira jungo aurrea, zerri, hemen diru edaukenak emango do gana, alperri da. Lanak, kanpora. Hemen, gehitu geha, hori, tipo almazen. Zerri, gehitu geha, bueno, ni naiz basarrikoa. Eta nire aita, beneno bat bakarrik ibiltzen zon. Ez dakit iten zon, septiembre no otubren. Karea, ez dakit ezautu dezuen. Hautxe, zakuk akartzen zon, eta botatzen zion, terreno guziri, dana tapatuta jute zen, eta botatzen zon gatza baliz bezala. Mozorroi lurrazpin sartu baino leheno. Eta, klaro, akatzen bazituen sartu baino leheno, gero lurra eta... Zu askoz ere ongarri sintetiko gehiago botatzen duztela eta lurretan. Bueno, nekazaritza eredua intensifikatzen ari dela. Veganok eta jende horrek jaten do benen opuru, Zerati, ungo biela, ez dakit zer bada. Jende, ez dakit zer. Organikoa jan behar dugu, gero eta agroekologikoa. Berri da, organiko den da gutxi daude. Bueno, gero eta gehiago izan. Gutxi, eta gero terren okerre, pinu akarre, eta holako gauzaki. Previsio horiekin. Altxaskua itzein edo zuena eta pasako naiz badamanat, bale? Bai, baina nik pentsatze dut, abertzaitea da. Zerati hola zeitzen badeu, ez da soluzioik. Gehoz daukara gogoatz. Bueno, ari jarraitu eta unaiek egin duen diskursuari jarraituz. Badaude eredu ekonomiko berri batzuk, hau da ongizateko ekonomia eta halako eredu batzuk. Azaldu halko zenuke eredu horiek zertan oinarritzen diren, eta ze aukera ikusten duzu eredu horiek geota gehiago erabiltzeko edo nolabait ezartzeko, ez? Uste dute egiten dutena da lotu, prozesuak zabalki egiten dutela lotu, ez? Kalteak kontuta hartzen dira, naturan sortzen diren kalteak eta hori balantziak egiteko da hori, horretaz zerbait esan aldu diguzu. Neso orain erantzute edo jasoko ditugu beste... Igual, erantzuko zute? Ez, baina, igual galdera batzuk elkarrekin lotuta daude eta... Ez, bakarrik antzen pixka komentatzeko jendiai, ze suposatu dezaken, igual Euskal Herri mailan, emisioen jetxiera bat eguneko 80koa edo 80koa. Zerena? Jetxiera, zerena? Emisioen jetxiera bat eguneko, jarri zaun gauza bat, politikoak erabiltzen edian eguneko 80ko jetxiera emisioetan. Euskal Herri bezalako herri industrializatu batian, hori ze suposatu lukeen externalizatu gabe emisioiek. Zeiten egea, nolabait gu industrian sortzen egean emisioiek esan, ez dugu kanpoaka bialiko emisioiek, baizik eta ingo deuna da, emisioiek jetxi eguneko 80. Hori ze suposatu dezaken, Euskal Herri baten daukagun industria mailarekin, pixka bate jendia ideia iteko, ze kendu barko genuken edo ze jetxira suposatuko luken gure herrialdean. Igual bi galderak niko erlazionatu da ekonomiarekin daudelako erlazionatuta. Igual biei erantzungo dien edo, nire osunarketa... 2030erako, hau da,
6 urte barrurako, Europak esaten du, Europa mailan 55%ean jaitsi behar direla CO2 emisioak Europakoak. Bai? Orain EAN, lege berri bat onartu berri da, otsailean, trantsizio energetikoaren legea deitzen dena, ez? Eta hori sartzen da, helburuak txikiago bat, 53%. Bai? Europak 55% esaten du, gu, gehala, Euskalduna, 53%. Horrek izo esan nahi, behin legea onartuta hori azkartu daitekenik eta helburua handitu daitekenik, baina gutxienez 53% dago paperean ezarrita. Zer esan nahi du, inklusio 53%, ez 53%, inklusio 20%. Gure herri industrializazio, gero eta industria gutxiago daukagun herri bat ere bai, Osea, 80. hamarkadekin konparatuz, baino, oraindik herri industrializatu bat gerela, esan dezakegu, honek zer suposatzen du, iraultza industrial bat. Hau ez da izango politika gradualekin lortuko dugun helburu bat. Edo sektore publikoak, nire ustez, uste apalean, edo sektore publikoak, keynesianismoak egin zuen bezala 80. hamarkadan, eskua sartzen du berregituratzeko gure ekonomia, edo merkatuak ez du egingo. Merkatuak bai dauzka seinale batzuk, ez? Baino ez dut usteaz behar den azkartasunakin merkatuak egokituko litzatekenik dauzkagun helburuetara. Zer esan nahi duen? Inbertsio asko, sektore publikoak egin beharko ditula, izugarrizko inbertsioak eta azkartzeko industriaren, baina ez bakarrik industria, eta hemen dakagu Akilesen orpoa da mugikortasuna. Industriak, kudeatu dezakegu erabatera o bestera, teknologiakin da, baina oraindik ez hemen Euskal Herrian, Estatuan eta Europan eta herrialde guztietan oso zaila da garraioa elektrifikatzea. Hau da, isuriak murriztea garraioan, eta garraioa da emisio guztien gutxora 40% alako gozabat. Eta hori da intokable, eta ez maz, gora doaz emisioak garraioan. Gero eta mugikortasun gehiago daukagulako. Orduan, ez da erantzun zer egin daiteke, nik ez daukat bola magikoa, Baina, nik egin bat esaten nun, nolabait beti junda, nolabait lehenengo sektoretik bigarren sektorera, bigarren sektoretik hirugarren sektorera, eta baina izatute laugarren sektoria, Eta nizatet, agian olako irautza bat egiteko ez litzateke egin barko atzeraka pauso bat, hau da nolabait desindustrializazio bide bat egin eta nolabait geisten jun garapena, hau da, ez garapena, baizik eta berrindartzen lehenengo sektorea, hori dolako oinarria eta gero pixka bat junkentzen nolabait sektore teknologikoa eta edo behintzate horren besteko pixua ez eman. Esan, zeren hor daukagun beste erronka da hori energia, eta horren zenbata sektore, nolabait, sektorean goraka, energiaren eskaerak handitzen jungo dira. Arazoa baldin bada energia, eta energia da sortzen duna CO2-ak, logikoa, ditzateke, entre comillas, nolabait jutia atzeraka edo nolabait beraka, hau da, energia gutxiago behar dugun sektoretara migratzen neurri batian, ez esate danak, nekazariak esatea, baina bai pixoan dio erazten jutia sektore horietan. Zer nahi estrategia bezala. Ikuspegia, ikusten dute, ikuspegi hori, nik uste dut hori horruntz joan garela ere bai, argi dago, ez da, industria birmoldatu behar da, egitura, baina ez bakarrik industria, egitura ekonomikoa birmoldatu behar da, eta galdera bat. Baina, klaro, hau oso galdera desorosoa da, batez ere, kudeatzaileentzat edo politikoentzat, eta zergatik hasi, orain arte hasi garen modu berdina. Zergatik hazkuntza tasa hau, nork eramaten ditu hazkuntza honen irabaziak, eta nortzuk eramaten dituzte hazkuntza honen motxila karga edo kostuak. Hau da, baina galdera hauek oso desorosoak dira. Eta nik ulertzen dut zergatik diren desorosoak, orain arte daukagun ekonomia sistema, lehen ikusi dugun bezala, txertatuta gaudela erregai fosilei, hori, batean mozten baldin badugu, inungo buffer edo inungo koltsori gabe, inungo plan B gabe,
hemen izugarrizko krisia sortuko delako, langabezia eta bar. Orduan, ni desazkuntzaren alde nago, bai? Osea, edo askuntzarena, amoral izatea, edo ez amoral, ez ateo, osea, edo agnostiko, ez? Zergatik sinistu behar dut askuntza dela bide bakarra ongi bizitzeko. Nik hori kuestionatzen dut, filosofikoki, eta nik uste dut gizartea eduki beharko lukeela modu bat, edo modu ezberdin batzuk, berregituratzeko askuntza mota hau gabe. Osea, askuntza, materia eta energian oinarritutako askuntzari gabe. Hasi gaitezke beste modu askotan. Baina ez, zergatik beti energiari eta materiali lotuta. Claro, hori da ideia bat oso polita. Gero hori nola gauzatzen da, benetako txertatu behar dinean politikak eta pizgarriak, industria eta sektore ezberdinetara, ez? Baina, bueno, zure ikuspegiarekin bat nator, ez? Osea, lurra, agroekologia eta hor, baliberantzi bat eman, gainera da, gure herri bezala, horren ikusten ari gara, ez? Elikagaien presioen askuntza eta gode, salduta. Guztiz, herri hau dago guztiz salduta, kanpoko lehenengo sektoreari. Kanpokoa, eta zane kanpokoa, Europatik kanpo, edo Ukrainiatik zetorren garira, edo pilo bat, ez? Eta hori ez dugu zaindu. Ez dugu ikusi hori sektore estrategiko bat bezala gure ekonomian, ikusi dugu industria bakarrik sektore eta turismoa pixka bat. Baina, makina herramienta, zakizer, tailerrak eta industria, gure herria horrela garatu da, eta oraindik dago txertatuta, erabakigunetan hori dela irtenbidea. Ere, klaro, behar direlako, zergatik daukagu Petronor bat, zergatik Gasteizen daukagu Mercedes-Benz bat. Dakala, edo Iruñan daukagu Volkswagen eta izugarrizko garrantzia daukate industria horiek. Herriaren ongizate materialarentzat, esango nuke ez. Eta hori izugarrizko bildurra dago sektoreiek desorekatzeko. Ez baldin bada ondo egiten, horrek karriko lukelako izugarrizko material krisi bat, ez? Orduan ekuazioa ez da erresa. Baina begiratu behar dugu, eta nik ez daukat bola magikoa, baina bai ikusten dut, hausnarketa partekatu bat egin behar dela ekonomiako gizarteen eragile guztiekin, eta Euskal Herria Post-Covid manifestoan esaten genuen bezala, egongo dira sektore batzuk gehiago hasi behar dire, eta beste batzuk, beraien askuntza negatibo esan behar dela. Berregituratu behar ditugu, herri honetako ekonomia eredua bakarri, baina ze kontsumitzen dugu, ze ekoizten dugun, baina horretako egin behar da akordio zabal bat, ez? Esan dut, herri akordio bat, ez dakit nola deitu, ez? Baina benetan hausnarketa eta hori pixkadoa ere, ze eredu? Eredu ekonomia sozial bat, gero eta sozialagoa, esaten genuen, badaukagu zaintzaren, ekonomiaren, ez daukagu zaintzaren ekonomia bat. Ez dago, eta horrek izugarrizko balioerantzia ematen du. Eta hori da, pertsonen ongizatea hasteko modu oso zuzen bat, materia eta energia oso gutxi erabilita. Eta hori merkaturatu daiteke ere bai, esan ez da bakarrik sektore publikotik etorri behar. Sortu daitezke kooperatiba, sortu daiteke industria bat zaintzaren inguruan balioerantzi izugarria eman dezakena. Eta ez dugu egiten. Ez dugu estrategikoki oraindik esaten, guazen pausua eta segurazki akatsak emango ditugu eta ikasi beharko dugu, hemen ere kooperatiba sortu genituen bere garaian. Jode, peske igual bada garaia gure kapital sozialare horretan jartzeko, ez? Eta, pixkat, eredu horren nik uste hori dela, eta natura edo ingurumena ikustea ez bakarrik aktibo ekonomiko bat bezala. Hori da ekonomia berdea, guazen ingurumena erabiltzea input bat bezala. Ekonomiarako ez da bitarteko bat bakarrik. Berez helburu bat izan beharko litzateke ingurumena zaintzea gu zaintzeko, gu horren parte garelako. Eta gure ekonomiak hori ez dugu, ekonomilari, eta ni ekonomilaria izan nintzen bere garaian, hori ez da ikasten. Testu liburuetan ez da agertzen. Halako ideiak ez dira agertzen gure fakultatetan, beste batzuetan bai. Beste, Norvegiara zoaz edo Suediara baldin mazoaz edo Dinamarkara horrelako gauza ikasten dituzte, unibertsitateetan, hemen oraindik ez da ditu. Orduan, mentalki, oraindik oso atzeratuta daude. Ideiak badaude, baina ez dago oraindik nik ez ikuste trakzio potente bat edo nahi estrategiko eta bultzara estrategiko bat emateko muskuloa, ez dut ikusten. Etorriko da, baina etorriko da segurazki, alabeharrez,
ja itota gaudelako, ez? Eta ja ez dugulako izango aukerarik, elikagaiak jasotzeko ez dakin nondik, energia ekartzeko ez dakin nondik, baina nik, horrekin pixkat ezkorran, ez? Osea, nik uste dut aukera pilo bat, hemen dagoela Euskal Herrian, izugarrizko kapital soziala eta kapazitatea, pentsatzeko eta eragiteko modu bat, baina oraindik gaudela oso txertatuta 80, garren hamarkadako industria eredu eta... Ondua joarte ez dugu zer egingo. Bueno, hori da teoria bat. Eta segurazki, hipotesi bezala, igual ez zaude oker, baino pena, ez? Pena. Hori, hipotesi hori zuzena balitz, pena, ez? Beste galdera bat. Plaka solarrak nola dira itedo juzkiri, zuk lehenago esan dezu bezala invernaderok txupatu itedoe, eta ez du gero bialtzen berriro, ez da zabaltzen beroa. Iuzki botatzen duena. Plaka solarra zaiten dezatik, plaka solarrak hartzen duen iuzkie eta argi egiten duen. Berriro ez datzen du beroa, gora. Hori beste prozesu bada, hori da elektrizitatea sortzeko, ez dakaz erikusirik. Hori da elektrizitatea sortzeko modu bat. Izerrotak bezala, daukate bere modu bat. Gero bueltatzen da beroa? Ez da bero kontua bakarrik. Eta da minimoa, ez larritu plaka solarrak eta beroaren asuntorik. Zure ariari jarraituz. Nik kooperatiba batzuk ezagutu ditut eta uste bere eredu soziala daukatela, baina irabazien atzetik doaz beste guztiak bezala. Eta batzutan modu nahiko bortitzean, nire iritziz beraz ideologikoki ez dut uste onartu dutenik beraien onerako bai, baina gizartearen zako, segun. Baina ez dut uste aldaketa kualitatibo bat ekartzen dula, ez. Orduan, bestalde, galdetu nahiko nizuke zuk, ezagutu duzu politikan sartuko geha duzu. Partido politikoaren bat ezagutzen duzu halako eredu baten atzetik dagoena edo ikusten dana sozialdemokrazian eta hori dala, kapitalismoa onartu, baina gero jarriko du partxe batzuk, zergakigo edo ez dakizera, baina utziko diogu sektore pribatuari ez geha gehiagizartuko. Baina, klaro, nik uste, zuk esaten duzunagatik eta nik adoz nago, beste zerbait egin behar da. Hau da, nolabait lehentasuna beste gauz batzuei eman behar zaiela, ez irabaziei. Eta gaude energiarekin, gaude txuteetan, baina irabaziekin ere bai. Hau da, jende batzuk, ez badu diru asko irabazten. Elkarrekin doaz, energia eta irabazteak. Ikusten da bakarrik berriak ikusi behar da gobernuak zerbait enpresei irabaziak gutxitzeko zerbait egiten badu nola jartzen dira. Jartzen dira, ezer gertatu gabe, bakarrik abisuarekin erotzen dira. Orduan, zuk nondik ikusten duzu, ikusten baduzu, zerbait, partiduren bat badago horren alde dagoena edo... Eredu aldaketaz. Nik uste, Euskal Herrian, edo Europorrean, Estatuan, edo Europan, nik uste dut, klima badago pentsalari bat, oso famatua kanadiarra Naomi Klein, eta liburu oso interesgarriak argitaratu ditu, eta azken orain dela jabete batzuk argitaratu ditu, baina hemen orain dela urte gutxi, bazokan liburu bat esaten zuna, honek dena aldatzen du. Eta honek da klima aldaketak. Klima aldaketak dena aldatuko luke. Klima aldaketari aurre egiteko dena aldatu behar da. Dena esan edut, egiturazko aldaketa izugarriak, ez? Orduan, nik uste politika gintzan, hori da nire uste apalean, politika gintzan badago, nik uste eje bat, eje klasikoa baldin bada eskubide eta ezkerra, horretan jarraitzen berdin horrela pentsatzen, eta nik uste, horrendik halako egea importantea dela, gizartean. Kontserbadoreak direnak, ikusten dute ekonomia berdea, ez dute zestatzen, baina ikusten dute negozio aukera bezala. Ez dute ikusten gizarte eraldaketa edo sistemaren eraldatze bat. Ikusten dute sistema erresilienteagoa egiteko
instrumentu bat bezala. Bai, horregatik ez, bueno, berdetik dezakegu eta bai, egiten desuna da sistema resilientiago bat. Agian, agintari batzuen aldetik, badago, kontserbadoreak izan daitezkenak ere ulertzen dute klima aldaketa dela izugarrizko arazoa, aurre egin behar diogula, eta orduan, hor dilema badaukate, ze ez dute gizartea aldatu nahi, ze kontserbadoreak dira, nahi dute oraingoa mantendu, ohiturak eta egiturak mantendu, baina dakite gauzak aldatu behar direla. Orduan, dilema horretan, zein da irten, beraintzat nik uste zein da irten bidea? Teknologia. Teknologian inbertsioak. Elektrifikazioa... eske... hori da, ezerez, klima aldaketari aurre egiteko aukera bezala ikusi teknologiak salbatuko gaitula, zergatik? Beste sistemaren komponenteak ez ditugulako aldatuko. Eta orduan, babestuta gaude. Beraien status quoa, kontserbadurismo horretan, babestuta dago, eta ez maz, teknologiaren bidez, negozioak daiteke. Orduan, ingeles esaten den bezala, win-win. Mantentzen dugu sistema eta gainera, erabili dezakegu arazo bat, aukera bezala. Oportunidad negozioa, esaten dute. Hori nik uste dela eje kontserbadorea, eta horrela ikusten da. Eta horri deitzen zaio ere bai, ekomodernismoa. Bai? Ez como somos modernos y ecologistas. El ekomodernismo, eta azkenean da, bueno, nola ez daukagu ez aukerarik, utzi erregai fosilak alde batera, eta guazen nuklearrera, edo guazen fusiora, hidrogenoa, ez dakiz zer, guazen asmatzea teknologikoki irten bide bat. Eta hori da, beraien dilema horretatik ateratzeko modu bakarra. Eta nik hori horrela oso argi ikusten dut. Mentalitate hori oso txertatuta dago agintari askorengan, eta klima aldaketa hitz egiten denean, irten bide hitz egin behar denean, teknologia. Teknologian inbertsioa, publiko izan daiteke ere bai, edo pizgarriak, baina teknologia, ez goa zainketaren, zaintzaren, edo beste eredu berritzaile batetara, ez, hori ez. Gero orduan, gelitzen da, eskerra. Eta eskerran berredienteak daude, eta batzuk, incluso, badoaz, desaskuntzaren ideia ari dira bereganatzen, beraien diskurtso edo filosofian, esan ez, lehen ikusi dugun hau ez, bergatu, dinamika hau, gelditzeko, edo materialki eta energitikoki desaskuntza bat ematen dugu, edo ez dago irten biderik, eta horrek, behar baldin badu ekonomiaren desaskuntza bat sektore batzuetan, pues adaberik, ez dago besterik, hori onartu behar da realitate bat bezala, eta hori egiteko gizartea eraldatu behar da. Hainbat gauza eraldatu beharko dira, eta nik uste dut hori orain dela 10 urte esan ez da diskurtsoetan agertzen. Ez maz, sindikatuekin hitz egiten nuenean, desaskuntza, material energetikoa, baina, ¿qué me dices? Claro, horrek lanpostuak kolokan jartzen baldin baditu, imposible ideia hori saltzea, eta ja dagoeneko sindikatuak eta ezkerreko alderdi batzuk ari dira ja bereganatzen, beraien diskurtsoan, baina ja da pausu bat, lehen hori zegoen ez da diskurtsoan, ezkerrean ere zegoen diskurtsoa, eta ja eraldaketa, ez eraldaketa soziala bakarrik, sozialismoa eta horrek eraldaketa bat suposatzen du, baizik eta gai hauengatik eraldaketa bat etorri behar dela, eta win-win bat sortu behar dela, nun justizia soziala eta ingurumen justizia edo justiziaren kontu guztiak eta ingurumenaren babesa elkartu behar diren, dilema horretan, ere beste dilema bat dago, nola zaindu ingurumena eta justizia aldi berean. Zer ere justizia zaintzeko errezena da, hasi ekonomikoki eta birbanatu. Baina hori ezin du jarraitu azten orain arte bezala. Orduan nola lortu justizia sozial bat, beste birbanaketa modu eredu bat. Hor ere, ezkerreko alderdiek badaukate beraien dilema nola saldu hori. Praktikan, pragmatikoak izan da ez, bakarrik filosofikoak izan da. Benetan, praktikan, herrietan eta politiketan eraginez. Eta hor nik uste oraindik dileman gaudela. Galdera bat. Daudela, ezkerreko, oraindik dilema hori ez dutela praktikara, beste badaukate,
teknologia, eta inbertitzen eria teknologian. Eta nik uste dut, ezkerrak, bueno, igual zaintzaren ekonomia, ezakit, baina oraindik ez dago. Ez dakite informazioa ematia daukazun, edo zerbait dakizun, edo entzuntet Europan dirutza dila gai diela jartzen, bintzat partida potente xamarra jarri dutela, desaskuntza nola egin beharko litzakeen aztertzeko. Hori... Zer bai da gizu? Ez dakit Europan... Europan horren dela urte bat daño gutxiago izan zen Europako Parlamentuan horrela batzorde bat, eta zintzilari batzuei deitu zitzaien, desaskuntzaz lan egiten duten, ikertzen dutenei deitu zitzaien, batzorde horretan hitz egiteko Bruselan, Europako Parlamentuan. Hemen ere parlamentuetan batzorde asko daude, eta ni gomendatu naute EAeko parlamentura eta Madrileko parlamentura, eta dia batzordeak hori hitz egiten duzu, talde politikoen aurrean, batzuk horrelako aurpegia jartzei zute, eta martzen hon handik erori da, eta beste batzuko, hori interesgarria, baina dira batzordea, dira eztabaida guneak, ez dira oraindik interesgarria da, hori eskatzea parlamentutik eta hori sortzea Europako parlamentuan, pero hasta ahí, hor gauz, hori eztabaida gune bat. Hau bestela, baina zintzelerekin eta politiko batzuekin, gauza guztietaz eztabaidatzen da, guztietaz, edo iaia gauza guztietaz, eta hori da gai bat, eta egia da, simbolikoki baldin bada, desaskuntzaren gaia Europako Parlamentuko batzorde batetan jorratzea, gai zentrala bezala, pues, badauka bere simbolo potente bat. Eta gauzak mugitzen ari dira. Eta adibidez, ekonomia zirkularra hitz egiten ari garenean, eta hau hasi zen orain dela 10 bat urte, zergatik, Europak badakilako estrategikoki Europa oso pobrea dela baliabide urriek, ez dauzkala baliabide urriak, ez dauzka Txinak, Europak ez dauka lehen bere kolonialismoaren sistema hori kolokan jarri zen aspaldi, eta jaz dauka aukera hori hainbat herrialdetara juteko eta hartzeko zuzenean behar dituen baliabide horiek, oso baliabide urriak direnak. Eta orduan, de repente, dilema horretan behar dugu hasi ekonomikoki askuntza behar ditugu materialak, energiak, baina ez dauzkau baliabide urri oso berezi horiek, oso urriak dira eta oso baliagarriak, eta hori gabe ezin dugu mantendu gure askuntza martxa, orduan, guazten ekonomia zirkular bat egitea, gure burua babesteko. Nire ikuspuntua da, ez zela sortu ingurumena zaintzeko eta baizik eta Europaren ekonomia babesteko modu bakarra, dilema horretatik ateratzeko modu bakarra da, guazen ekonomia zirkularrean inbertitzea. Gero, behin hori hasten dela, txertatzen dugu klimaldaketarekin eta hainbat gauzekin ez, baina jatorrian, eretzen da ikuspuntutik, jatorria zergatik bat batean Europak esaten du ekonomia zirkularra. Itota zegoelako nire ustez, sekilako estrategikoki Europak ez daukala, inungo irtenbiderik konpetitzeko beste potentzia ekonomikoekin, baliabideak xahutzen jarritzen baldin badugu horrengo martxan honetan ez. Bueno, demora hori. Azkeneko bat ere, baina usatzen izan dugu. Askotan ez gaitu konturatzen ze gertatuko da, ez? Lehen esatek, dengo hau bolitzak pare bat diapositia botatzeko Zarauzko esateken dita baten. Erokitze ditu da. Igual itxasoaren. Nik uste Zarautze pairatuko duen klimaldaketaren inguruko efektu handiena itsas mailaren igoera dira. Gero etorriko dira, beste batzuk ere badira, baina hemen kostaldean badago mikroklima bat, eta ni egonez gaur arratsaldean ikusten, ze proiektzio dauden mendearen bukaera, 2050 eta mendearen bukaerako, euri prezipitazioa eta bar, eta zujuten zea Arabako isuri mediterraneora, ez Atlantikoa mediterraneora, edo Nafarroaren isuri mediterraneo guztira, eta hori ikusten da oso garbi, beste prezipitazio regimen batetara guazela, non urtean zehar egiten duen euria, igual ez da hainbeste aldatuko, baina nola egingo duen euria bai. Lehorteak edo egun asko euri oso gutxirekin edo bate gabe, eta de repente euri jasa izugarria handiak
eta horrek sortze ditu lehenengo sektorean nekazaritzan, desastre. Uholdeak sortzeko arrisku pilo bat, suteak edo sortzeko. Orduan hor, Mediterraneo isurialdean hori dira arazo larrienak, eta hitz egiten baldin, eta horren gaina konbertsazio eduki dugu jendera egun batzuk, Errioxako ardogileekin, eta guk esaten genien orain dela 15 bat urte. Hasi zaitezte egokitzen, hasi ja varietateak aldatzen, aztertzen, ze beste varietate, ze temperatura aldatzen ari da, eta zuen mahatxaren kalitatea edo alkohol maila eta ezingo duzue kontrolatu, ez badizue zer egiten, eta oso sektore sensiblea da. Osea, temperatura aldaketa txiki bati edo oso sensiblea da, eta orain jarazi dira tope. Ja egokitzen, varietateak aldatzen, baina hori alde hortan. Hemen kostaldean, mikroklima honetan, nik uste ikusituan datoren arabera, mendearen bukaerako, mendik, eta urtez urte, uste euriaren prezipitazio erregimena ez dela gehiegi aldatuko. Asko. Igual bai, baina hori bai. Modelo matematiko asko daude, bai? Datuak hartzen dira, proiekzioak egiten dira, eta depende ze modelo, ze metodologia erabiltzen dezun, zure ereduan, emaitza batzuk sortzen dituzu edo beste batzuk da, hainbat modelo, eta azkenan egiten dena, modelo guztien emaitzen batazbesteko bat. Batazbesteko guztien maizu, modelo guztiek esan dutena, ez da ikusten, oraingoz, prezipitazio aldetik, horrela, zaroz bezalako herrietan, gauza gehiagik gertatuko daitekenik, baina eske batazbesteko hori igual ez da zuzena. Igual hor 10 eredutatik bat egokia da, eta beste 9 ez dira hain egokiak, eta ari gara 10 horien arteko batazbesteko bat sortzen. Orduan, zaila da. Oso zaila da, esatea euriarekin hau gertatuko dela. Ikusten dugu, ez dakit zarautzen, nik hemen batez ere asteburuak eta udak pasatzen dut, umeekin, baina orduan beste garai bat da, urteko garai bat, baina ni bizi naiz Gorbeiako magalean oso leku eze batetan, eta Xirimiria ja partidentet nintzezu egiten. Beti egiten duen euri tipiko hori ez du egiten, bai? Ez dakit hemen hori ja pixkat nabaritzen hasi zareten ja. Oso gutxiago. Horrela euri finori, polik sartzen lurrean, badago evapotranspirazioaren arazo bat. Hemen, ez dakit hemen oso handia izango den edo ez, temperaturak hemen ez direlako, epelak dira ez dira oso altuak. Baina isuri mediterraneo evapotranspirazioaren arazo larri bat dago, hau da, landareek izerdia egiten dute, eta gero, eta baita ere lurraren ezetasuna galtzen ari gara. Eta horrek sortzen du izugarrizko estresa landarerian, ez? Hemen ez dakit hori gertatukoen, ez dakit, ezin dezaket esan, baietze ezetz, baina uste Euskal Herria txikia izan da ere, mikroklima ezberdin asko daudela. Orduan, hemen jarri dizuet, balen esan dizuena, hori da, foto mitiko bat, ez dakit ze demoraldi batetan hartu zuten Zarauzko Malekoian. Eta hori, erabiltzen da, leku askotan, adibidea bezala, itsas mailaren igoera. Ez da, lehen esan dugu, bai, graduala da, eta incluso azeleratzen ari da, begira hor mundu mailan, itsasoaren maila, menderen hasiratik, 20. menderen hasiratik, 2018 bitartean, 2 metro igo da, baina begira nola. 2000 batetik, 1971ara, 1,3 milimetro urtez. Claro, hamarkada batetan, lideramar. 1971tik 2006ra 1,9. 2006tik 2008ra 3,7. Hau da, lehen esan dizuedana, klima aldaketaren efektuak ez dira linealak, horrela doaz, azkartzen doaz, azeleratzen ari dira. Eta orduan, pentsatzen da, nik uste, mendearen bukaerako, 70 zentimetro tartean, egongo dela itsasoaren igoera gure kostaldean zarautzen eta hemen Kantauri itsasoan. Gutxi ematen du, baina ikusten dugu zarautzen nolakoa den. Eta segurazki, eta uste proiektzioak badaudela, eta mapak badaudela herri ezberdinetarako ereduak dira, dira proiektzioak, eta edo eskaun proiektzio berenak, baina lur kantitate edadura oso handi bat itsasoak hartuko du. Itsasoak hartuko du. Ez esan nahi, ondartzari gabe gehituko den Zarautz. Maria bera doanean, ondartzean goda, Maria goran dagoenean, ahaztu ondartza, ez bakarrik muno aldean, baizik eta bestateraino.
eta denboraleak daudenean, marea biziak eta ura etorriko da honaino. Eta ez 20 urtean behin, ez urtero gertatuko da. Urtero. Hau da, hemengo azpiegiturak, Zarauzko azpiegiturak egokitu behar dira, ja. Egokitzen hasi behar izan ziren orain dela urteak. Eta nik ez dut ikusten. Dunak eta baina dunak, jongo dira urtez urte nik uste desagertuko direla. Uste dut, oso polita dira eta oso baliagarri ekologikoki, baina dauden lekuan, fuera. Hori gertatu daiteke, baina duna sistema ondo zaitu ezkero, bea izango da freno emango joana. Izan daiteke, Izan daiteke. Edo ez. Baina duna ez bada zaintzen, okerro. Segurazki. Baina ezin dugu ziur esan, dunak defendatuko gaituenik itsasmailaren igoera nolakoa izango den ikusita. Bai? Eta hori ere, badaukagu diskurtso bat, eta nik ere diskurtso hori daukat. Naturan oinarritutako irtenbideak behar ditugu. Natura zaindu behar dugu, horrek lagunduko gaituelako klima aldaketari egokitzen. Bai, noski bai. Baina tokian tokiko lekuak aztertu behar dira. Hau ez da ezin gara orokortasunean erori, bai? Edo duen jakin behar dugu, pues eski igual golf hori desagertu behar da. Zergatik daukagu golf klub bat. Eta zergatik ez da hor ekosistema bat sortzen herriaren parte hori babesteko. Nik diot, ez dut esaten eta hemen kaseta egin bat bain bago, kontuz, kontuz, bale? Baina galdera hauek, ez? Zertako dauzkagun egitura, orain dauzkagun azpiegiturak, eta hori azpiegitura bat da, aixialdirako azpiegitura bat, batzuentzat, bai? Azpiegitura bat, ekonomikoa gainera, oso, azpiegitura ekonomiko bat da. Hori behar dugu, Zarautzeko hori behar dugu, klima aldaketari aurre egiteko egokitzapen politiketan golf klub bat behar dugu, edo ez. Nik hori usten dut, ez? Baina hori bezala, beste hainbat gauza. Eta Sumaira baldin bazoaz, galderak izango desberdinak, eta bar luze bat, ez? Eta honekin pixka provokatzaia naiz, baina eske herriak, Zarautzek hartu beharko ditu erabaki potente batzuk, eta batzuei asko gustatuko zaizkie, eta beste batzuek gorrotoko dituzte halako erabakiak. Baina erdera esaten da, eskin lepone kaskadera bat. Lehen aipatu dizut ez, Zumaian, mareak, itxaso honakin eta bat, mareak mollatikan gora iko ja. Benetan, hilo indaia maila, kezkatzeko moduko maila gaino. Bai, baina azkenean izango dira, lehen komentatu duguna, egon beharrean, ezakitu horrein zindan frekuentzia, baina marea biziekin eta koinzitzen zuenean, onaino etzen zala, aldezarreraino itxasko, hori ze gertatzen. Hogetan urtetan behin, edo 20 urtean behin, edo ezakit zindan frekuentzia, baina eskori hori gertatuko da oso sarri, eta sarriago. Orduan, hor egongo dira galera ekonomikoak, turismoak ere sufrituko du, eta abar luze bat, orduan, Zarautz bezalako kostalera itxasora begira dagoen, eta turismora hain zuzenduta dagoen herri bat, berarentzat itxasoa eta kosta da daukan azpiegitura natural importantenetako bat. Orduan, oso ondo hartu beharko da Zarautzen, eta beste herri batzuetan, nola egokitu, ze hau ez da termostato bat, eta hau ere jendeari esaten diogu, esaten dio. Imaginatu, hipotesi bat, bihar emisio guztiak jeistitukula ez 2030erako. Bihar, 195 eta etzirako 100. Klima aldaketa ez da konpondu. Ez da konpondu. Zergatik, atmosferan metatutako CO2 guztia hor dagoelako oraindik. Ez da desagertu, gauza bada gure isuriak murriztea, edo gelditzea ere, baina metatutakoa ez da desagertzen. Eta hori da, ingelesez stock eta flow arteako ezberdintasun bat. Edo erderaz, el stock y el flujo. Nik txorrotari ematen badiot, hori da flujo bat, ez? Isuri bat, fluxu bat, ura. Eta nire bainera betetzen da, bai? Orain, txorrota izten baldin badet,
ez dozen nahi bainera dagoen ura desagertu dani. Tapoiak kendu beharko diot. Baina tapoia ez baldin badekentzen, ur estok hori hor mantentzen da, eta hori gertatzen da klima aldaketarekin. Guk fluxua murriztu dezakegu, hau da, emisioa murriztu ditzakegu, baino atmosferari, atmosferak hitz egingo balo esango liguke, bosta sola, CO2 pilo bat daukad horrendik. Osea, daukazute mendeetarako inpaktuak jasoko dituzue. Ja, dagoeneko metatuta dagoen, eta metatutako hori jungo da desagertzen, baino eundaka eta eundaka metanoa oso azkar desagertzen da, baino CO2 ez. Urte pilo bat behar ditu hori deusestatzen edo desagertzen juteko. Ez, bukatu ingo dago, ja, usatu dira. Bueno, pazientzia gatik, eta gobiatuko dugu, erango igorak ez ditzeik eta beste batek. Bueno, eskerrik asko, aizuek erantzeko.